Duela 2 urte, ilusio handiz, hasi genuen Komentuko kulturtopagunea martxan jartzeko prozesua. Komentuan, musika, dantza eta antzerkiko eskolak eta eragileek egongo dira. Hasieratikan bi gauza izan ditugu kontuan. Alde batetik, prozesu hau eragileekin batera aurrea eman behar genula, eta bestalde, eraikin hau Zumaiako ondarearen zati inportante bat zala. Hemen gaude Komentuko lorategian, eta Komentuko lorategi hau da sarrera baino ez eraikin handi batentzat. Hemen kokatuko da Komentuko kulturtopagunea, eta hortarako egitasmo hau aurrea egiteko herriko elkarte, kide askoren laguntza izan behar izan deu eta izango deu. Hasteko eragileekin egon ginen gure egitasmoa aurkezteko, eta hainbat saio antolatu genuen behaien iritzi eta beharrak jasotzeko. Udalak talde desberdinengan josun eta gure eskaerak eta beharrak eskatu ziguten eta guriak bota genitun eta danen artean osatu deu pixkat nola izango litzaken proiektu hori. Baita ere kudeaketa nola izango litzaken, hortan ere parte hartu deu. Ubiloz jauregi txiki-itxo gelditzen naizako daukeun ikasle kopuru batiken. Bat ere irizgarritasun arazuk daude. Orduan konbentue oso egoki etorriko zaigu, espazio aldetik, gelak egokituta hobeto egongo ie, orduen bai musika mintzaira, musika tailerra, antzerki, dantza, instrumentuk, gelak hortako egindako egokituta egongo ie, eta hori erakusteko orduan garrantzitsua da. 10 urte hauetan gure lanak eta baita gure beharrak gehitzen jundia, eta Komentuko proiektuak guretzat izango da aukera ederra gure beharrak betetzeko. Gune hau zerrek osatuko du? Musikak, dantzak, antzerkiak eta horrela arlo hortan dauden elkartiek zer esan handia izan dute eta izango dute. Zein dian elkarte hauek zerrenda esango dut, baina ez dago amaituta zerrenda hori, hau gonbidapen bada, bai herritarrentzat eta arlo hauetan jarduten eta jarduko dutenentzat. Musika banda izango litzake bat, izango litzake San Pedro Abez Batza, Zumai Txaranga, Zapere Aude Sinfonieta, Astindu Dantza elkartea, Zumaiko Txistulari banda, Zutrik trikitilari elkartea, eta baita hor antzerki munduan da dabiltzan jendeak. Antzerkia irakatzi musika eskolan irakasten da, eta musika eskola da gune honetan beste papel oso garrantzitsu bat izango duna. Zumaiar denek dakiten bezala, Komentua eraikin berezia da, eta berezitasun hori nahi izan dugu mantendu proiektuan. Zentzu horretan, ondarearen babesa aukera bat bezala ikusi dugu, eta ez oztopo bezala. Proiektu honekin lanian hasi ginenean, udaletxiak eskaera desberdinak zizkigu. Herriko eragile desberdinekin batera osatutako programa hori, bedain beharrak finkatzen dituen programa hori, eraikinen sartzia, alde batetik, eta bestetik behar horreik sartzeko orduan eraikinekiko errespetua izatea. Hau da, babes teoriko eraikin bada, babes horrek eskatzen duna da, bere izaera, bai konstruktiboa, bai imaginaldetik mantentzia. Lanketa hori bi arlo desberdinetatik garatu dugu. Alde bat da, barruan inbiarreko lanak, barruan inditugun lanetan, gaur egunien berezienak dian gune desberdinak bere horretan mantentzen saiatu gara. Adibidez, monjen zeldak edo logelak zeuden solairuako pasillo edo, pasillo zirkular hori, horren imagina berdin mantenduko da. Beste alde batetik, patioa ere estali gabe mantentzen dugu. Beste alde batetik, badaude eskilerak edo refektorioa, jangela, edo tornua eta bisa-bisak ematen zian guniak, horreik ere bere horretan uzten dira eta iten dian indartze edo aldaketak, ikusten estan aldetatik saiatu gara iten. Azkenik eraikinean beste elementu garrantzitsuenetariko bat eliza edo kapera da.
kapera hori ere auditorio bihurtuko dugu, baino gaur egunien ditun ezaugarriak mantentzen. Eta bestalde, kontziente izan behar gara, klausurako komentu bat izan da, herriakiko, harresi baten barruan zegoen irla moduko bat izan dela, azkenengo 200 urtetan gune guzti hau. Orduan, guk lantzen saiatu garen beste puntu izan da, herria eta komentuaren eta bere lorategien arteko elkarrezketa hori. Horretarako, gaur egunean San Jose kalia eta lorategien artean dauen patio honetan sortu du gune guztiarako, kultur topaketako eraikin honetako sarrera berria. Sarrera eta kale bat izango da, kale guztiz publikoa, lorategiak publiko bihurtzen ditunak, eta era berean eraikinan irakurketa alde publikotik ahalbidetuko dauen gune bat. Guk elkarlan asko egiten ditugu Zumaiko beste elkarte batzuekin eta behaiekin harremanak eta pentsatzen dut hobetu ingo diala, zuzeno izango diala. Gure helburutako bat danez, elkartien arrobi izan eta behauekin elkarlana, herriko kulturan parte izateko, aktiboki kultura dinamiko baten parte izateko, orduan oso ondo etorriko zaigu, ze musikak duen espresioako eta emozioako indarrai esker ondura asko indezakeula sentitzeu. Eta orduan, espazio egoki bat izan ezkeo, guretzat aberatzago da. Konbentuan proiektu honek, bertan elkartuko gean elkarte edo norbanakuen beharrei erantzun bat ematiaz gain, ere ustez sinergiak sortzia lortuko du. Bertan edifizio berdinean nukleo bat sortuta, bertan oain arte egiten dian arren, elkarlan gehiago, ideia gehiago, sorkuntza hobiak eta onauak sortuko diala iruditzen zait. Hau izango da gunea elkarte hauen arteko elkarlana bultzatzeko, ze oain arte elkarte hauek behaien artean eta udalarekin eta herritarrekin lan egin baldin badute ere, hemen espazioa konpartitzean, lorategian, ideiak partekatzean, eskilaretan alkarren onduan ibiltzean, pentsatzen dugu, nahi dugu eta seguru gaude gainea, egitasmoak erresago loratuko diala eta lana guztion artean errezago egingo dugula.